Okupazioa duna da hori. Ahalmena dugu eta hainbat gauza dauden bezala eta sistema dagoen bezala. Eta, bueno, ni urtetan izan naiz, hasieran ozio deitu dezakegu, oziorako bakarrik, baina, bueno, bada asko, bueno, ozio nentzako da, ikaskuntza, da ikastola bat, hortako okupatu dut, gero okupatu dut bizitzeko ere, gaur egun ez nago, okupatzen ari, baina erabat aldekoa naiz, eta eske garbia dut arrazoiak gero eta nabarmenagoak dira. Olako erantzun baten beharra dagoela bizi dugun egoera, erantzuteko era asko daude, hoitako bat okupazioa da. Eta nik uste dut nahita nahi oso beharrezkoa dugula gaur egun. Lleváis una pasta de la... Hombre, garai haietan izan zen oso importantea ez bakarrik guretzako, gurentzat ere. Esan nahi dut, hasieran ez zeon ondo ikusia, baino gero ere bai gure tokian, Andoaingo gaztetxean, eta jakin badakit hainbat tokitan bat egin zuten ere inguruekin, eta ez dakit benetan sortu leku askeak, eta hoi, bere garaian beharra zeon ikaragarria guretzako detonantea izan zen lokal bat behar genula musikarako. Bueno, benetan tiratu genunak eta gero taldea eta askoz hasieran zabaldu izan pixka bat eta talde batzuk sartu ginen. Baina izan zen ginara lokalen eske, eman ziguten lokala, udaletxeak, ez genula sinisten ere. Laro eta lau, eman zuten 3 lokal, hainbat ginen taldeentzako. Bueno, olako talde gazteriak eta borke ingenun lana taldekoek bildu ginean, eta udaletxea, eta kakaman. La única manera. Bai, eta lortu genuen, hortik aste batea, le teníamos echado el ojo, ja, lokal honta zeola utxik, eta hortik aste batea egin genuen okupatu ja, gaina asmo horrekin, kontzertuak egiteko lokal bat. Genuen ja, ensaiatzekua, eta beste hain genuen a la fuerza. Patada eta lokala txikia zan, hoi bai etxe zinguratuta, toki kritikoa benetan molestatu indeu, asko molestatu indeu. Baina hasieran pixka bat ere oizan asmoa. Gero esaten dudana ere, gero pixka eta adostu, india beste akordio eta harreman batzuk sortu dira hortik. Baina elkarbizitza bat bezala, edozein elkarbizitza bezala, eta bai, hasi ginen nahiko ez oso punki eta kontzertuak edozein ordutan, ez bakarrik etxe tartean ginela, baina etortzen zara taldea berandu, gehienetan, aztezan kontzertua gaueko 11etan, ordu bitan oraindik kriston iskanbila, eta gero, gaina kontzertu ondoren, iskanbila gehiago, ez batiokoa, baino
gehatzen zen gehienetan jendea bertan, eta gau pasak, eta baina bai, izan zen oso aberasgarria eskola bat izan zen, musika mailan ere, elkar bizitzan ere, baina musika mailan eduki genuen aukera izateko orduko talde handi asko, screen batzuk, Verbal Assault, talde asko, Green Day, gaur egun MTV daudenak, horiek eduki genuen gu sarrera 200 pesetan gatik. Ba, hoxe, eduki genuen aukera izateko hildo jakin batean, hildo horren barrun nahiko irekia zen, eta gauza desberdinak ikusi genitun, baina benetan izan zen musika eskola bat, hainbat jendentzat. Bueno, bertatik hainbat talde atea zian, hainbat musikari, eta ez bertakoak, baina bisitan genitun inguruko musikari asko, bertaratze zianak ikusteko. Ba hoi, oso zaila zeon gaina ordu, nolako taldeak ikusteko, aukera bat zeon estatu mailan eta hola. Baina gu eta Txerrimuño, Lezoko Txerrimuño Andoaineko aurretik, eta gero gure parean hainbat, eta Laudio eta sortu genuen nolako sare bat, nun mugitzen zian nolako talde guretzako oso interesgarriak zianak, eta oso prezio, sarrerak jarri alizateko prezio oso popularrak, eta gehienetan guk iten genuen talde horiek babesa eman, bai Bazkaita, bai etxeak, bai hola, eta oso aberasgarria izan zen. Badago indar bat, zauden lekutik ertzetara, bultzatzen zaiuena ertzetan. Ez du inork bizi nahi, babesean beste leku bat, baldin badu alde zaurretik ertzetan. Haize hotz batek jotzen du bizkarrean. Ertza edozein lekutan dago, baina beti da ertzetik haratago. Badago txune handi bat, tik-tak, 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 tik-tak guztiak isiltzen diren lekua. Ertzetik haratago badago indar bat. Ba, hoi, Huesca aurretik, Bonberenean okupazio aurretik lotura estua daukagu Tolosakin. Bapen sorrerakin batera hemen egon zan tortura sistematikaren taldearen sorrera, eta batera izan zian. Areta gehiago esango nuke, gure lehenengoa, lokala, bigarrena, lehenengoa izan genuen, baina gure lehenengoa irautu genuen aste bat. Gure bigarrengo lokala Ubedatarren atikoan izan zen. Ba, Ubedatarren familiaren atikoan egon ginen ensaiatzen bap eta tortura sistematika ampli bakar batekin, bombo bat txarangana, kaja bezala aulki bat txapakumena, platillo bat, beste bat olla baten zea zana, eta kriston eskanbila sartzen, Tolosako nola deitzen dauz hoi, espundik horietan hasi ginen, orduan gure lotua aurretik estua genuen, eta orduan gertatu orduko Bonbereneakoa, eta
garai haietan egiten genuen guk ere beste leku batzuta junda ginen Andoaingo gaztetxea bezala, Alsasu batea, edo Larrabetzu batea, edo babesa ematea hainbat olako proiektutara, eta hala etorri ginen ere, garai haietan lehenengo okupazioa intzana Tolosa zentron, hor triangulon ondun, zuhiltzaileen goatzen naiz oraindik ere, hainbat argazkiak ditut hor hiltzatuak, baina horietako bat da eraikin hori, hangarroiek nolazian eta goiko ofizinaldeko hori, eta horta etorri ginen, talde bat, babesa matea, egun pasa ingenu seguruna, nago ondo oroitzen, baina bai, horta etorri ginen, eta gero ja honekin, zabaldu horretik genuen loturain bat lagunekin, bertakoak, eta jarraitu izan dugu. Hortxe gaude. Hementxe ongo bea dena ematen, eta benetan gerturatze bazate, eta horretik ikusi bazue inoren eroni, enau ezer asmatzen ari. Inoren eroni gaurko egon inoren eroni da. Alde batetik ez dut zer ikusirik izan danakin, gauz askotan bai, baina da gaur egungo inoren eroni. Hortxe, gora zuek eta gora gu. Osan da.